dantza asmatu egin dugu. Eta urterik urtera, jende gehiago, eta pozik, behatzi. Urtero ari dira euskara ikasten, saiatzen, ahaleginak egiten, eta, pixkat eskerronez edo, kurso bukaera aldera, osolako aste ludiko bat, ez, berai eskaintzea, hori batetik. Eta gero bestetik, iruditzen zaigu askotan euskara ikasten duen jendeak ez duela aski ezagutzen euskal kultura. Izena? Nerea Iturrimendi, neskatxa honen izena. Abizena? Iturrimendi del Monte, luzatzen dut abizena. Naizena? Txikitatik badakizu, ondo asko ni naizena. Onena? Klaseko altuena naiz, guapoena eta onena. Problema? 15 urtetxorekin, aknean nuen problema. Eskema? Bera dijoan bide horretara ekarri nahi ditugu, hainbat kultur referente, pixkat aurrean topatu ditzaten eta ezagutu eta haiekin gozatu. Normalean euskara ikasten duen jendeak nire ustez ez du ohiturarik kultur jarduetara joateko, ulertuko ez duen beldurrez. Gozatuko ez duen beldurrez eta pixkat mamu horiek uxatzeko asmoarekin egin da. Zure omenean ez zaudenian, desiratzen iran dadineuna. Entzun nahi zenuke mundua biltzen duen oihartzuna. Mundua biltzen duen oihartzuna, den guzia edertzen du. Lehorra eta itxasua, argia eta iluna. Mundua biltzen duen oihartzuna, osatu nahi luke kantua. Nola milaka izarren argitasuna,
gaiztoetako gauetan lagun leial duzu mundua biltzen duen oihartzuna. Ez utzi sakona ondoratzen barruan daramazun pena, zoriontsu entzun mundua biltzen duen oihartzuna.